puntxintxinkan, txintxin, puntxintxinkan, txintxin. Puntxinkan hiru soinuekin, edozein abestiren oinarria egiten. Hemen, Aneguria, oro dread beatboxian eta urtsi hitz aparatuetan. Ator gaztetxera, gaztaina zimelak jatera, egunero ospatutzeko kide eta launen artean, ikusiko duk bata barrezka, bestaren poz atzeginez. Eragio gazte aurreko danbori lorri, gaztainak erre artian, txiplitza plapun, egunero pozik igaro daigun. Gaztainak erre artian, txiplitza plapun, egunero pozik igaro daigun. Egin? Goratzen duzu puntxinka, nola zen? Nola zen puntxinka?